Bai, oso ondo, de momento, fenomeno, ez duke jarik. Lagunak oso ondo, hartu monona, gero haueto konpontzen gara, eta ikusten da hori kantxan igertzen da, ez. Aurretik partidu asko jogatu da gara, baina, bueno, hainbeste partidu jogatzera beti hartzen da, beste puntu bat hartzen da, beste hartu duen mono hobe bat hartzen da, zikeren iguale azten zara nervioso, baina ja hartu duen monona bai kantxan, da kantxatik kanpo bakigu bata bestiai zer falta sakon, zertan lagundu, eta horretan oso ondo moldatu. Ez, hori izkendun ez guk ez beste inok pentsauko, ez? Parejak danak gogorrak zian, ezakigun zeinek aurrera eramango zaban, baina, bueno, lehenengo helburu bat hori izan, ez? Nik eta Mikelek esan gendun, semifinaletan sartzea helburu handiz ezala, da helburutako bat hori izala, ez? Urte guztiko indogu zen partiduekin eta oso luzia da txapelketa, da hor sartu eskero, oso guzti kontentu geratuko ginela, ez? Baina oin jaketa sartu garen, igual intentatuko gora ura juti, ez? Semifinaletan beste 3 partidu dira eta oso luze doia, ez? 3 hilabete dira eta azkenian zaila da hasieran hartu eta 3 hilabetetan puntuan egotea oso zaila da, ze pelotan bebakigu gora eta bera asko egoten dizela gora bera asko eta hori zaila da 3 hilabetean puntuan egoten, baina, bueno, de momento ondo goiaz eta saiatuko aurre egin horri. Txapelketa igual 3. izango da, bai. Lehen urtean segiduen sartu neban, pixkat berde neban, 2. urtean esan bezala hori eskuekin eta arazoekin itxun, eta urten nahiko ondo, ez? Gustora nabil eta ondo amaitzen dugu, ja izango zen brillante izango zen, 10 bat, ez? Bai, oso gora batzu, ez? Hasieran danoak egin moduen zaila esaten da, ez? Pixkat berde, urduritasunak eta egoten dira, gero egoten dira eskutatik minak eta bai, ondo zen epokape bai, da oin da, nik uste onduen nauen epoka, ez? Oso ondo prestatuta, eta, bueno, piko honi uste matzau, ez? Hori da garrantzitsuena, pixkat asentaunaz, nik uste zer dan ja badakite profesional mailan egotia, eta ja aprobetxatu, eta geixen dana da gozatzia, ez? Gozatu, azikeran igual, ebatuta moduan egoten zara, baina oin ja gozatzen ikasi du, eta frontoian gozatzen daudenak ikusitzen da, igarriten da, ez da. Bueno, batzuk alan esan da, ez? Pixkat, monaban, sorpresa apur bat monaban, ez? Oso debut handizien binaban, eta ez dakit zelan, ez? Igual, decepzio apur bat, ez dakit, baina, bueno, ni segidu nabenak beti afizionauetan eta basakin nik ze jogatzen eban, momentu txarra pasauta zela, eta basakizen, momentu honien, oin moduen, ondo nintzela, eta nire maila emongo naukela, ez? Ez usteko ez? Ikusten da, horrepe maila honien dabizela, joku maila ona, hartuen monona hauren artean, eta dakizena erakusten, ez? Beldur barik, ikusten da albizu gazte dauela ondino, pixka berde, baina atzo erakutsi zoan oso partido hona aiten, ematen, eta Pablo esaten moduen, perro behijo txakurzarra esaten da moduen, ez? Badaki aurrian zer dan, amaitzen oso ondo, eta ondo etortzen zako, albizu laguna, ematele handize dela, eta ondo aprobetxatzen dago, ez? Da nik uste, lauren artean sartuko diozela, eta txapelketa politia egin dabiz, eta gero suerte pixkatekin, ikusiko da zerrekin daben, ez?